Arratzaldeon guztioi, nire esmoa esan zuek emozionatzea, baina lortu duzuek justu kontrakoa. Gogoratzen duzue on hiru urte betetapiku zenolako egoeran geundein, ilegalizazioak, jasarpenak, espetxeratzeak. Gogoratzen duzue maiatzaren bost hartako, 2011ko maiatzaren bostaren gaun magikoa. Nik ura ez dut sekulan, nire bizitza osoan ez dut ahaztuko. Eta haren inguruan, oin hiru urtebete eta piku, milaka eta milaka euskal herritarrei, abertzaletasunaren izenean, independentziaren izenean, eskerreko printzipioen izenean, konpromisoa hartzea eskatu zitzaigun. Eta konpromisoan geudenei aurrera pausu bat ematea eskatu zitzaigun. Eman genuen, milaka eta milaka euskal herritar. Eta arrezkero, hortxe gaude, ehundaka udaletxeetan, batzar nagusietan, alkatetzetan, bueno, diputazio nagusi bat daukagu, baina tira, hori hurrengoan konponduko dugu. Eta hainbeste lagun dauzkagu lanean gogor, gogor, gogor lanean egiten, bide honetik goazelako, ilusioarekin, lehenengo egunean genuen ilusio berberarekin. Eta esan behar dut, esan nahi det, esan gura dot, Gipuzkoan hiru eratara esaten dugulako, bide honetik egin behar dugun ibilbidean, urte luzez pairatu eta pairatzen dugun gatazkaren ondorioak sufritu dituzten guztiak gogoan dauzkagula. Guztiak, entzun dezatela, entzun nahi ez dutenek, guztiak. Baina gaur, barkatuko iazue, baina lizentzia bat hartuko dut. Eta guzti hoien izenean, Arnaldo, Rafa, Arkaitz, Miren, Sonia eta Xabier Salutregi gogoratu nahi ditut. Jakin beza, mundu zabalak, gaur, 21. mendean, Europan bertan, Euskal Herrian bozka gehien jaso duen alderdiko idazkari nagusia, eta egunkari baten zuzendaria preso daudela bakearen alde aritzeagaitik. Ni ziur naiz politikan lehen bailara iristeko iristen jakin egin behar dela, asmatu egin behar dela. Eta begiristan dago, asmatu egin genuela bildurekin. Emaitza historikoak atera genitxun eta berretxi egin ditugu. Orain, Aralar gehituta Euskal Herria bildurekin. Independentista, ezkertiar, soberanisten ilusioa piztu eta berpiztu egin genuen. Beraz, eta Juan Carlosek gogoratuko du, lehenengo langa gainditu egin genuen. Baina iritsi eta gero, lehenengo mailara iritsi eta gero, egoten ere jakin behar da. Eta hori da bigarren langa. Egon behar da jendearen gandik gertu, jendearen arazoei aurre egiten, erantzunak ematen, jendearen kritikak onartzen ere. Azken finean, guk nahi duguna zera delako, jendarte justuagoa, aurrerakoia, ongizatea bermatuko digun jendartea. Eta horretan, lehenengo pausuak eman ditugu. Ez dira nahikoak izan, denbora gehiago beharko dugu. Egongo dira, etorriko dira, urrengoak pausu horiek ematera. Baina aurrera pausu sendoak eman ditugu, konbentzimenduz eman ditugulako. Eta horretan sinisten dugulako. Eta nik uste dut Euskal Herri osoak, kasu honetan Gipuzkoak, sinisten duelako. Baina tira, guzti hori bezain importantea politikan, eta hau da, hirugarren langa gaindituko duguna. Da, unea proposa iristen denean, lekukoa urrengoari pasatzen jakitea da.
eta horrengoari gomendio bakar bat emango diot, bueno, bi. Bata, batzutan lotxabarik korbata jartzi izan beharko duela. Eta bigarrena, herriaren gana zuzentzeko egi gordinarekin. Guk ez gaude inor engainatzeko, guk egia esan behar diegu herritarrei. Atzo batzar nagusietan esan duen bezala, nosotros no vendemos crecepelo. Iazko politika orokorreko plenoan, azkenengo esaldia, izan, bueno, amaitzear nengoela, amaitu behar nuela, azken finean, ni Fidel Castro izateko enitzala jaio, joan zan aztean Fidel Castro semea izan dugu Donostian, eta atzo batzar nagusietan, amaitzeko nire batzarkidei, nitzaien, esan ez, Xabier Leteren beste bertso bat, ez da? Norbaitek esango balu, hobe nukela joatia, neri berdin zait, zuek hemen, eta ni hor egotia. Baina gaur, berri hori Xabier Lete datorkit, naiz eta poema honen bersiori politxena Mikel Laboa lagunarena izan. Ez dut poema osoa irakurriko atal bat. Eta horrela bizitzen gera, sortuz eta sortuz gure aukera atxedenik hartu gabe. Lana eginaz, goaz aurrera, kate honetan denok batera gogorki loturik gaude. Benetan gogorki loturik gaudela guztiok. Eta 8 hilabete barru, joango da Garitano. Betor, ta ongi etorri, gure Xabier Olano.